Donostiako Zubiri Manteoko merkataritza eta marketingeko ikaslea gea. Ondorengo bideoan, bezeroari telefonoa nola hartu erakutsiko dizuegu. Zubirilet, egunon. Bai, kaixo, egunon. Tafaia Zainzuriak enpresati deitzen dizut, bertako saltzailea naiz, eta nahiko nuke horko erosketa arduradunarekin hitz egitea, zenbait eskaintza bereziren berri emateko. Itxaron momentu bat, Iker Goikoetxea erosketa saileko buruarekin pasatuko dut. Eskerrik asko. Ez horregatik. Kaixo, egunon. Egunon, bai, Iker. Izazku naiz, Tafaia Zainzuriak enpresako saltzailea, eta nahiko nizuke gure produktuen eskaintzen berri ematea. Sentitzen dut Izaskun, baina tuterako zainzuriak saltzen ditugu eta ez zaizkigu Tafaiakoak interesatzen. Bai, tuterako zainzuriak ezagunaia, baina guk saltzen ditugunak Tafaiakoak Euskal Herrian salduena dira eta gainera kalitate ziurtagiria daukagu. Zuk erosten dituzun zainzuriek dute kalitate ziurtagiririk? Bai, noski. Ni ziur nago ez dutela. Izan ere, Europa mailan atera duten azken kalitate ziurtagiriaren jabe bakarra gera. Gure enpresa jabe bakarra da Nafarroa osoan. Beno, eta zein da zure eskaintza? Begira, 2 kaxa zainzuri erostagatik, beste kaxa bat zainzuri berdena oparituko dizut. Ze iruditzen zaizu eskaintza? Ongi, bidalizkidazu 2 kaxa. Ongi da. Datorren astean 2 kaxa zainzuri bidaliko izkizut eta 3. opari. Ados? Bale, orduan datorren astera arte. Venga, eskerrik asko Izaskun. Eskerrik asko zeuri, agur. Zubirilet, egunon. Kaixo, egunon, bino salbatik deitze dizut, Iñaki Benamente naiz. Baitu gure azken ardoaren promozioa dela eta, zuei deitu dizuegu. Jakin nahiko nukea interesatuta zaudeten. Interesanta iruditzen zait, baina arazotxoa daukagu. Ni kontu horretazen ez arduratzen. Beraz, erosketa sailekin jarriko zaitut. Kaixo, egunon, Alazne naiz. Nirekin hitz egin naiz zenun, ez? Kaixo, egunon, Alazne. Baitu, gure masti berria ireki berri dugu, eta ardo honen promozioak egiten ari gara. Eta jakin nahiko nuke ea interesatuta zauden. Egia esan oso ideia interesgarria iritzen zait. Izan ere, lehenoztigo ere harremanetan egon gea eta badakit zuen ardoa oso kalitate honekoa dela. Baina alare, ze preziotaz hitz egiten ari gara? Bueno, 12 ardo botikako kaxak 500 euro kostatze ditu. Garesti xamar iritzen zait Bai, garestia bada, baina, nahi badezu, eskaera txiki bat egiten badezu, zuretzat mostra bat bidaliko dizut. Eta ikusiko zuena eta garestia den, kalitatea oso ona dela. Oso ondo, hori egingo dugu orduan. Bidali ezazu kaxa bat eta ondoren hitz egingo dugu gainontzeko guztiataz. Bale, orduan kaxa bidaliko dizut eta honekin batera mostra bat. Hori da, Iñaki, eskerrik asko, ondo izan, agur. Bale, eskerrik asko, zuri, agur. Zubirilet, egunon, nerea naiz, zertan lagun dizazuket? Kaixo, Jamones Markezetik deitzen dut, salmenta zuzendarearekin hitz egin dezaket, mesedez. Departamentoarekin pasatuko dizut momentu bat, mesedez. Egunon, erosketa departamentuan. Maria naiz, zer nahi zenuen? Kaixo, egunon, Estibalitz naiz, Jamones Markezekua, produktu berri bat aurkeztu nahi dizuet, ziur nago interesatuko zaitzuela. Eskerrik asko, baino erabaki hauek ez dauden nire esku. Erosketa buruarekin pasatuko dizut.
Kaixo egunon, Estibalitz ezta? Zure deiaren berri izan dut. Zein da aurkeztu nahi duzun produktua? Gure bezero honenentzat bereziki hautatua izan den urdaiazpiko bat da. Hain datu eskasekin ez dakit. Esplikatuko ditazu pizkatxo bat gehiago, mesedez? Bueno, informazio gehiago bidaliko dizut emailez, baina berezitasun nagusia espezializatuak segimendu bat egin dute, eta horren ondorioz kalitate ziurtagiri bat lortu dugula. Ongi, bidaliko ditazun informazio hori departamentuan eztabaidatuko dugu, eta erabakitzen dugunarekin deituko dizut. Ongi da, zure deiaren zainago. Eskerrik asko. Bai, agor. Laburbilduz, bezeroari telefonoz harrera ona emateko, hauek izango lirateke jarraitu beharreko urratsak. Telefonoa azkarregi sartzea eta idazteko prest egotea. Pertsona egokiari deia pasatzea. Bezeroen objekzioei zuzen erantzutea. Itxiera egokia egitea.